Nik ez dut etxeako nahi la hostia. Nik ez, doña Garasa, igualdo joko ala da. Etxe! Pardo guri, zaharra guazin. Por mucho. Talde irabazlea! Talde urdina da! Baztertuen kortan egin beharko duzuelo. Basta. Gabon Euskal Herria iritsi da unea, Marta erdiak dira. Baserria unibertsoa handitzen hasi da. Ongi etorri Baserria zuzenean saioaren lehen atal honetara, txaloak! Ongi etorri! Azenolako gogoak egon diren, debate muko bat egiteko, Baserrian gertatu dena hitz egiteko gunea zabaldu dugu, inauguratzen dugu oraintxe bertan, zuzenean. Eta hemen zer egingo dugun? Hitz egin, ez bakarrik gertatu denaz, gertatuko denaz ere hitz egiteko aukera izango dugu zergatik. Inok ikusi ez dituen irudiak eskainiko dizkizuegulako hemen zuzenean, hemen bakarrik ikusi ahal izango dituzue, hurrengo atalean esate baterako gertatuko dena, horretaz aparte ere, sekzio bereziak izango ditugu, atal bereziak izango ditugu, gonbidatuak, adituak, eta ezustekoak ere izango dira. Baina adi, zeren guk ja dagoeneko iragarri genuen, eta hementxe dira. Plato honetan sartuko dira, igandean Baserrian izan zen lehen bikote kaleratua. Momentu honetan, guztiok komentatu dugu momentu hau, Aitziber eta Inigo ja dagoeneko kalera jaisteko bidea hartu zutenean, asko komentatu da batez be desafioan gertatu zenaz, eta batez ere Aitziberrek izan zuen akatsa galdetzen dute. Horrek emango du hemen debaterako tartea, baina hementxe daude. Dagoeneko platoan ez dira sartu, zeren gure Baserria zuzenean saio honetan badaukagu beste gune bat. Itxaroteko gela izango litzateke gure ganbararekin bat egingo dugu konexioa eta horri ikusten ditugu Inigo eta Aitziber. Irri fartxu ikusten ditut, ez dakit, parre egiteko gogoekin etorriko ote diren edo sartuko ote diren hemen plato honetan esandakoa entzun eta gero ikusiko dugu, laizter hitz egingo dugu eurekin, baina aizue, hauek protagonistak dira, azaldu beharko dituzte ere gauza batzuk, esate baterako Aitziberri zer gertatu zitzaion desafioan, oreka galtzeko, gero badakizue gainera Inize barruan dagoela, eta Inigo bikotea dela, hori nola daraman, baina gogotxua hasi dira, Gogotxua hasi dira, zeren dena eman dute. Dena emateko prest daude lehiakideak. Elkartasuna, ilusioa eta tentsioa. Tentsioa biziko dugu ere plato honetan, zeren batez be, Jokin eta Markoren artean gertatutakoaz hitz egin beharko dugu. Ikusi duzue hau irudia, sare sozialetan asko komentatu zena, eta batez be Jokinek egindako komentario batzuk direla, eta horretaz hitz egingo dugu, eta Markori buruz hitz egingo dugu, Markoren jarrera ere kritika batzuk entzun izan dira, baina Markori buruz hitz egiten baldin badugu, Marko eta Miren eta Marko. Mirenek izan behar duen jarrera edo orain arte erakutsi duena. Marko zer den Mirenentzat ere galdetzen da. Zama bat izan daiteke lehiaketa honetan aurrera egin ahal izateko. Ikusiko dugu, nik galdera bat daukat, nik ja dagoeneko bere taldekideek egindakoa ikusi ondoren, nik galdera bat egingo nuke, botako nuke holan, hemen gure adituek eta gonbidatuek esango dute. Ja dagoeneko euren taldekideek baztertu dituztela uste duzue, baztertuen kortara ja dagoeneko joan dira. Sare sozialetan, ikusiko dugu oraintxe bertan zuzenean, 26 minutu falta dira gaueko 11 izateko,
Eta gaztea txokoan, Jon Fernandez daukagu. Jon Fernandez, Gabon! Gabon, Claudio, zer modu zaudete, ondo? Ederto, haitzu, estrenaldian gaudela eta guk jakin nahi dugu sare sozial eta momentu honetan zer dagoen pilpilean, konta idazu. Bueno, jakintzazu, Claudio, hemendik aurrera mundu guztiak txiokatu dezakela gure saioa, hementxe pantailan ikusten duzuen hashtag honekin, baserria zuz bat, horixe da gure gaurko hashtaga, beraz, emaiozue hortxe txiokatu gertatzen den guztia, eta nahi duzuena, Bai, aldu zuen guztia. Hori da. Zerbait daukazu holan komentatzeko, sare sozialetan orain arte begira, dena. orain arte komentatu den guztiaren artean nik uste asko eman zuela komentatzeko aurreko saioan, batez ere bukaera, finala, Claudio. Bihotza utzi bat baino gehiago, eta begira, hementxe tweet batzuk gordeta ditut, begira. Adibidez hau, John Chizazpik esaten du plot twist. Hau ez da Juego de Tronosen ere, etzan gertatzen. Osa, imaginatu, Juego de Tronosekin konparatzen gaituzte. Bai, olakoak nik irakurri nituen Jon Fernandez ni, egon nintzen gainera badakite, nire sare sozialak jarraitzen dutenek ere badakite, komentatzen egon nintzela, eta hori izan zen, bueno, ez usteko handia izan zela zera hor desafioan gertatu zena, baina bueno. Gero eurek ere azalduko dute zer gertatu zen momentu horretan. Horixe da, eta ikusiko dugu. Zerbait gehiago, Jon? Bai, begira, badakizue Twitter mundu honetan, konparaketa asko ere egiten direla, eta dagoeneko jendeak, konparaketa batzuk egin ditu bestela, begiratu hau. Zigure kaina, Aki, Aka, Charlie eta txokolate fabrikako Umpa Lumpa. Bueno, antzekoak izan daitezke ez da, Claudio? Bueno, bai, eta olakoak egiteko badakizue, sare sozialetan jarri edo igo, sare sozialetan zuen kontuetara, Jonek komentatu duen zera, traola hori erabiliz, hor daukazuena. Eta hemen Jon Fernandezek guzi horren berri emango digu. Jon Fernandez eskerrik asko, musika gustatzen zetilo bat gainera, Ez ustekoak izango direla, esan dut. Eta dagoeneko aurreratuko dizuet gauza bat. Gonbidatu berezi bat daukagu. Hor iruditan ikusten duzuena da, gonbidatua Miramongo pasillotan, Miramonen dagoela esan didate, eta plato honetan sartuko da. Dagoeneko ikusten duzuenez, baserrian erabiltzen den uniformea, urdina, nor izan daiteken, nik gauza bat esango dizuet. Errebindikapenak egitera, aldarrikatzera dator, hori esan didate, gero hemen azalduko du zer aldarrikatu nahi duen. Bueno, laiztar jakingo dugun orden, baina ja dagoeneko nik dakidana da gure katedra osatzen dutenak hemen daudela prez, gure kolaboratzaileak txaloak mesedez Xabi! Izeta seigarrena Gabon, Iratxe! Gabon Padilla! Nere! Biurri, ongi etorri! Amaia Kaixo eta Txurru! Ongi etorri, guztiei! Zer, hitz egiteko gogoarekin etorriko zineten, ez da? Bai, asko dago komentatzeko, ikusi alduzu Padillaren kamiseta? Eske, hau du, fenomeno bada. Lastofardin momentzuk esango zenuken bezala, Lastofardin! Eta Lastofardina egongo ete da? Hombre, baiet, noski baiet. Baina, egon alda zerbait, holan, lehen kapitulan zuk antzeman dezakezuna Lastofardin gero... Ez, baztertuen korta horrek badauka suit antzeko zerbait, hola, nik uste hor bask edredonin hau, Lastofardin hau asko ondaitekela hor. Iratxek barra egiten du. Ez que, Alex, baiet. Egia da. Aukera hona da, zeo zer gertatzeko bertan. Lehenengo edizioan egon antzan, Lastofardin? Ez. Baina ez zegoelako... Nirik ezurrik ez esan, Bueno, horretaz hitz egingo dugu. Gauza bat, aplikazioa badaukazu, zuek ja dagoeneko aplikazioa, jetxi duzu, ez da? Beharrezkoa izango da aplikazioa, nik dagoeneko hemen daukadana. Aplikazioan sartuz, gauza askotarako balio du aplikazio honek. Esate baterako zuek asteko onena aukeratzeko. Ikusiko dugu nola dagoen bozketa, eta badakizue aplikazioa erabiliz, zuek dagoeneko hauetatik, hauek dira baserritarrak, eta bozka egin duzu zuen asteko onena aukeratzeko. Esan behar dugu momentu honetan, hauetatik, hemen agertzen diren baserritarretatik, gelditzen diren 3, hau da, botu gehien lortu dituztenak honako hauek direla. Bidane, Jokin eta Urki.
hauen artean egongo da aste honetako onena. Urkiren laguna, uste dut hemendik daukagula, kaixo. Zer moduz? No. Zu izena? Carmele. Carmele. Urki, zuk uste duzu publikoak aukeratuko duela favorito bezala? Bueno, espero, baiet. Zer egin du ba, horretako? Bueno, salsero bada. Eta azkenean programoetan, pues, salsero batek beti bizitza ematen dago, ez? Ja. Ez dakit. Saltxeroa ezakit, Ander, kaixo, Ander, Gabon. Gabon, bota. Zuzara Jokinen laguna. Bai, da. Eta hemen ikusten dugu Jokin hautagaien artean. Zuk zer uste duzu lortuko duela? Anetza bai. Zaitik? Ba, horrenekun ikerri proba hona intzun, saiatu intzan, pista asko eman zitun lanian oso ondo atxuzan, da ni usteko gaundi jagarri zula eta meziola, aurreneko egintzat. Eta ez uste azken izango nik gaina. Ez dakit Markok gauza bera esango lukeen. Bueno, danei ondo ez dut hitzik hemen. Markoren aita daukagula uste dut. Bere aita kepa, ez da? Hartu izu mikrofonue, har ezazu mikrofonoa, alegia. Bai, lanan aldetikan ondo. Bai. Jokinek merezi du, asteko onena izatea? Bai. Bai, Bai. Zure semeak gauza bera esango luke? Segun, igual zeon bere gainean lanean. Beste taldean zegolako, orduan ez dakit, zeikusizun. Bueno, gero dagoeneko, negutegian Jokinek Markori buruz esandakoak errepasatuko ditugu. Badakizu zer esan duen? Bai. Lasai. Hori gero komentatuko dugu badaukagu eta komentatzeko. Hauek orduan momentuz hauen artean egongo da orduan baserritarronen aste honetakoa. Baina kaletarren artean, ikus dezagun, bozketa zuek, aplikazioaren bidez egindako bozketa horretan, nortzuk izan diren, boto gehien eskuratu dituztenak 3 agertuko dira pantalla honetan. Goiko, Inigo eta Nai. Inigo gainera, itxaron gelan edo gure ganbaran daukagu, kalean izango da, baina gutxien ezagu izango litzateke, nola esaten da, beste sari moduko hori, ez? Lau lortzea ere ondo legoke. Bueno, berehala jakingo dugu, zein den, zuek aukeratutako, baserritar onena eta kaletar onena. Venga, hasiko gara potente, ineditoa. Hau da, inork oraindik ikusi ez duena, zera, erakutsiko dizuet. Zeren beste nobedade bat daukagu, eta gainera hau bakarrik saio honetan ikusi ahal izango duzue. Begira, baserrian, aurten, edizio honetan, baserritarrek eta kaletarrek aitorleku berezi bat izango dute. Euren barruak ustutzeko leku bat. Zein izan den edo zein den, hemen uste dut ikusi duzuela. Hemen atzean, traktorea. Aitorleku berezia. Eta ja, esaten dizuet, Maiderrek erabili duela hau. Lehenengo egunean gainera, ikusi. Niretzat gogorra izan da lehendabiziko egune. Hotza, egun bat etxetik kanpo eta ja faltan botatzen dizutelako. Maider Negarrez. Eta Maider Negarrez ikustean badakizu zein etorri zaidan burura. Jose Gabon. Gabon, Jose. Bai, oide, Gabon. Neharrak zuk bota zenituenak ba? Bai, neire tokau zitean nehar pixkatia eta behaire ikusten zioat neharre zaidala, bueno, aber buelta ematen zioken eta talde narrimokin aurre ateatzen deken, aber. Zer gertatzen da basarrian lehenengo egunean nola jartzeko? Zein Maider, gainera emakume indartsuga da. Eta neharriz ikusten dugun lehenengo eguna. Hasierako 24 orduak pasa ondoren, zer gertatzen da basarrian? Etzigat, azkenen horrea jutea izenen sentimentuk adierazi eta seiun etortzen zaizkik etxeko gidual burua, o haber ze motiboagatik izan do, baino petxatzen dira taldek launduko ziokela, eta igual justu galdu zuelako momentu hortan etorriko zioan neharreteko momentu hori, o impotentzi horrekin, o nahiko zian, baino ezingo zien, eta petxatzen dira horrek eraginda igual, neharreitea, bueno, desahogatzea pentsako ziala. Josek ere entzun behar izan zuen, basarritar batek ez duela, Bihorri, basarritar batek ez du neharrik egiten? Bai, guke bat zeuzke gure sentimentu. Bihorri? Bai, persona guzti sentimentu dauzki eta baserritarrak nola ez. Ez da askotan ikusten, antza? Bueno, iskutura jutu. Hori da.
Hori da. Izkutuan ez, agerian gelditzen da dana baserrian, eta beti esaten duguna, baserrian gertatzen dena hitz egiteko hemen gaudela. Bueno, Maider ikusi duzuen malkoak, Maiderren malkoak, gainera esklusiban eman dizkizuegu, hau ineditoa izan baita. Eta Maider ez da negarren egin duen bakarra, ikusi bestela, Aitziberrek egin duena. Neharrak, baina karo, nehar horiek, galdu ondoren, ez da? Gertatutakoa ikusi ondoren ikusi genuen, eta nik eurekin hitz egin nahi dut. Aitziber, Inigo, Gabon. Ipa, Gabon, Claudio. Gabon. Aitziber, zenbat aldiz ikusi dituzu irudi hauek? Pila bat aldiz. Eta? Pues triste. Oaindik ere triste zaude? Bai. Zergatik? Ez dakiz, zein unor, hola bukatzeko. Ez dakizula? Bai, fallo. Ontziak erori ziren ba? Bai, bakit. Fallo, norena erruan, norena orduan? Niria. Inorrena ez. Inigo? Nik uste inorrena ez, eske eta fallo, ahi da, eskio zein gertolaike. Zuri ere, gertatuko litzaizuken? Bai, horretik gaina esan nion, justo provokatzeko gaina esan nion, Aitziber jarri zu uste, nahi uste ere dingo zait. Justo. Bueno, horretaz hitz egiteko hobe platora etortzen baldin bazarete, hori berehala izango da, baina aurreratzen dizuet ja gure aplikazioan erronka bat jarri dugula. Bueno. Hemen, Inigo eta Aitziberrentzat erronka bat planteatu dizuegu, eta zuek aplikazioaren bidez erantzuna edo aukeraketa egin duzue. Hori da, ez da, tirapu? Hau, begira, guk zera galdetu dizuegu. Nork nahi duzu regetoi bat dantzatzea lasto fardo baten gainean. Hori hemen zuzenean egin behar izan. Ikusi Inigo nola dagoen ja. Inigo zer, dantzarako, ze? Ni trago batzu behar ditu, bestela. Hemen tragoak hartu gabe, dantzatu beharko duzu, jendeak aukeratzen zer. Aitziberrek bai, regetoia eta askotan dantzatzen omen du. Ni regetoia ez. Ez? Bueno, badakizue, hori eurek aukeratuko dute eta gero bukaeran ikusiko dugu, jakingo dugu zein den erantzuna, zuek aukeratutakoa, eta ikusiko dugu hauetariko baten bat, lasto fardo baten gainean regetoia dantzatzen. Nik uste du gainera Inizeren aizpa hemendik dabilela, ez da? Kaixo, Gabon? Gabon, Claudio. Zer moduz? Izena zurea Ainara da. Ainara. Ainara! Esan. Zuk uste duzu Inigo kondo dantzatuko duela, edo? Bai. Moldaukoa. Bai. Nola hartu duzu Inigo kaleratzea, Inigo kalean izatea? Pena hundixe, egizizan berba pena hundixe hartu dugu, bai. Bai. Triste. Bueno, triste. Hain izeo, haindik barruan. Bai, alde batetik pozik, nire ezpekortze ditzeulako, oso harro, eta beste alde batetik Inigon aldetik oso harro, ikusi delako dana mandula, baino, penie, azkenin nahi gabeko zuerte txarrorek, ekarri disoen. Zorte txarra izan dela, uste duzu? Bai, nik uste gauz badala galtzie atzetik juntzealako ezin izan dezulako harrapau, eta irabazin dizue, eta beste bat berriz, eozeinei pasaulizkizako nahi izan den bezala. Bai. Besteek ere gauza bera pentsatzen dute? Nik ez behintzat. Esan, Iratxe? Egia da, akatza izan da niretzako, eta fijatzen zarenean besteetan ez zaude zurea egiten, eta azkenean olakoak gertatzen dira. Bai, baina esan nahi dut, edozein pertsonei pasaulizkizan gauza badala, irutzezat. Bai, noski. Ego soinei, baina azkenen beha, aleite jo ez, orduan fallu eberia. Bai, ibiltzea nahi pasatzeko. Ibiltzea nahi pasatzeko, baina. Hori da. Despistetzeko momentu baten. Dagoeneko hau guztia, ganbaratik entzuten dute, eurek ere, erantzuteko, batez beha, Aitziberrek zer esaten duen, horren aurrean, ez da? Baina, bikoteak osatu dira, eta dagoeneko hemen batzuk nabarmenduko genituzke.
Ikus dezagun, hemen talde urdinean daude bikote hauek zein azpimarratuko dugu edo zein nabarmenduko dugu momentu honetan. Ia 11 gutxiago zuzenean lehenengo bikotea, ara ba, Edurne eta Goiko. Padilla, zu, esan behar dugu natalista, zinela lehenengo edizioan, Nataliaren aldekoa. Zuk uste duzu Edurnek eta Goikok jokoa emango dutela? Sentsazio daukat Goikok, ez dakit followerren bila ote den baserrira, edo boloak DJ-a da, ez? Goiko. Zait boloak edo iztea ozerta, baina ez dakit Edurnekin oso ondo komplementatuko ote dan. Baina txakurra eraman du, nik sentsazio daukat txakurra baserria guztia horra harakatuko, alrebestuko dula. Xabi, ez dakit, nola esan daik ez doi, padi. Zikusia diela bikotea kriston joko ematen duela. Txakurrekin, kesi die, kesi beste gola inez, bueno. Netzako Edurnek hor kriston pazientzia behar du. Beste bikote bati buruz hitz egitea gustatuko loitzaidake, hauek naparrak dira, haukenduko dugu Edurne eta Goikoren ez ja dagoeneko Padillak ja sartu beharreko aizkora. Bidane eta Kamilo Iratxe, orekatua da, biak naparrak, Bidane oso pozik jarri zen gainera, bi naparrez osatutako bikotea osatu behar zuela jakitean, zer uste duzu? Bai, oso pozik biak eta nahi oso guztia, bata etorri da arropa erakustera eta Bidaneekin ni pozik nago, ikusten zaio nahi duela baserria eraman, ez dakit, feminista ikuste dut, ondo. Gustatzen zait. Favorito, zure favoritoa izan daiteke? Ez, favoritoa ez. Favoritoa ez, gero esango diozu. Talde gorriera joango gara ikusiko ditugu zeintzuk diran bikoteak, eta talde gorriko bikoteetatik hitz egin dezagun Nerea, Nerea zuri tokatzen zaizu. Zurekin jarriatu nahi. Maider eta Telmo, hauek bereziak dira. Bereziak eta... Itzale ezberdina daukate. Bai, baina biak baukate zerbait aman komunean da, bihotz berakua diela. Ikusi dugu nola egiten zuen Maider negar eta Telmorier ikuste jot, Petit Suisse edo osito punto hori oso maitakorra, eta nik uste dut jendeari bai taldekidengan eta bai jendearengan ikuste dut sentimendu politak ekartzen dituela, bai. Venga, beste... Zerretula ikusten lehiaketan ez erringo dutenik, basikamente, ez? Zer barkatu? Oso osito, baina lehiaketan ez dutela ez erringo. Nik uste dute, lehenengo, ezakin untzinean lehenengo kapituloa, baina ikusi dugu lan oso nagin duela, dutida bilak. Nuntzinean lehenengo kapituloan dotan. Kariñitok ematen, negutegi, baina probaz ez da ikusi. Bueno, a ver, primeran ikusi dugu Telmo nola tiratzezun primeran, Maider tratorian da gero nola jeitsitzan, da nola ematen eta hori ere garrantzitsua da. Telmo lurretik bueltaka. Baserria bat ikusi dezuztu? Baserria bat ikusi dezuztu? Telmo lurrian zeon. Eta danak eraman zituen atzetik. Egindako lanagatik eta egindako esfortzuagatik zegoen lurrian, horregatik zan. Zer jundia, publikoa irabaztea kariñok ematen. Amaia, zer esan nahi duzu? Zuzen alokaztuta, zehola azkenian aurreneko proban nerbilua dia, berriko, ez da gizunundik anin gauzak, ez da gauza asko dia. Betiko eskusak. Betiko eskusak ez dia azkenian, zer gazpasotzea, aurreneko unian zer gazpasotzea. Gure edizioen batema lurrien neutan zan beti, baina etzan, ari ez zitza jo. Toi pasatzea, lehenengo dizu ikusi dute eta esan dute, a ber nola eriko nezen ondo jende, eta venga, kariñito pixkat emangoen, bihatze kariño esan ezen. Telmok ez du antzestu behar, badauka jendearen bihotza, ja, badauke. Adi, Zigor eta Esbeta beste bikote bat, nik hau zera, hemen begira, benetan Zigorren nik uste dut, izeta, erakutsi duela lehenengo atalean behintzat genio txarra badaukala. Ni mingainetik ikusi dion asko. Asko? Zein? Proba galduzunen? Bai. Edo galduzuten? Galdu horretik, bai. Bai. Aurkeztu zuen momentuan esan, ez eta asko gustatu hau. Zaite? Ez da, pixka eta arrogantia bezea, dituztean. Gio, baser eta arrona igual izangoa, baina ez dakit. Eta ez beta, bueno, ez du, asko jamingo Euskal Herriko baserri buruz da, aldan ala honduko jo. Ikastera, etorri da. Bai ba. Euskara ikastera ere, Txurro? Nik uste kontrapuntu edarra dela, Zigor alde batetik Esbeta bestetik, eta nik uste pareja edarra ingo da bila, eta neure favorituena da, momentu hontan, Zigor eta Esbeta. Favoritoa, Txurroren favoritoa da, Neuretzako bai, Zigor Esbeta ez naba ez nitxun ezagutzen, baina bai egisa da nik uste esan duana, kontrapuntu edarra dia zela, eta nik uste joko asko mongo da bila. Baserrixan, eta espektakulu edarra mongo da bila. Horratik jarritxo bikote bezala, igual oreka bat ingo, batek kriston genioa, bestia lasaia, eta ez dakit, bestia gaine ikasteko gokin. Gure katedra hau bero-bero dau, baina armaietan ere badago jendea hitz egiteko prez, Zuek hitz egin nahi duzuenean ere altxatu eskua, esan, Claudio, hemen nahola, txoizu pizka baten Josu, txoizu pizka baten zeren,
Markori buruz hitz egin behar dugu. Esango nuke, lehenengo atal honetan, atala ikusi ondoren, gehien komentatu dena izan da Markoren jarrera batez ere. Jokoaren erdian dago, hau, Markoren perlak ikusiko ditugu eta gero aitari galdetuko dio dia Marko etxean ere olakoa ote den. Ikus dezagun. Gorria! Gorrie! Gorria! Horbe se maldabado eta horbe era, no me jodas, tío. 5 minutu gehiago eta eramaten genuen, me cago en Dios! Semendikan ikustea malda. Barba naiz probara, jungo naiz irabaziko eta voltatuko naiz. Agresiboa bezala daitzekiko amon. Sí, ya. ¿Qué cojones? Uste zainikan ez eta errespetua faltatu, baina... Ona isili, me cago en Dios. Ez daki botatzitulako gauzek asko pentsatu gabe bezala? Hostia, tu. Juntza eta ikusi. Ni ez nabiltza hortikan hitzeiten, zu bakarrik hitzeitezu. Hola naiz eta ez naiz aldatuko, hori argi dakat. 5 minutu, gaueko 11 izateko zuzenean, kepa? Eixo. Markoren aita? Bai. Olako alda etxean? Ez. Etxean, zintzoa, pinan? Bai. Isila? Batez ere lasterketetan jartzen da horrela. Bai. Lehiakorra delako agian, ez? Claro, hoi da. Barkau, orduan zea izia esaten. Marko ez dala hola etxen eta jundala papelo bat itea. Ez. Hombre, lehiaketetan pulsazioa berreunea topera dijoa dena ematen, taldeen aurpegia ematen, hori gertatzen da. Pizkat hori kontrolatu, bera badaki kontrolatu behar dula. Bai, porque nik uste tindara minganetik juten zaiola eta gero lehiaketan ez duela ezerriten. Bai, zuri oantxe bertan ere, bai. Hortako naholako. Bai. Bueno, presiopean Marko ez gaztea da. Ez da iziltzen eta Marko horrela da, hori egila da. Orduan, izaeran Marko nena horrela da. Eta Xabi gauza bera egiten duela, haua berotzen zaiola. Bai, jokua emateu eta gainea, pixkat saltxare bai, ez? Jokua baino gehiago errespetu falta igual. Eta nun dago errespetua lehiaketa batean inorrekin istiluren bat eduki gabe. Nun dago errespetua falta. Ez que horri ezin zaio erantzun. Sartzen bazara jokuan, geratuko zara bere mailan eta bera... Baina erantzun baina zeinekin. Ez dago inorren aurka hor Marko, bere taldearekin borrokan dago. Ikusi zu bere taldekin. Marko zei da borrokatzen bere taldeen aurka edo... Ez baina, kepak gauza bera esan du. A ber, errespetu faltarik egon alda, Marko kein ez duen... Eta loretegian ematen zuen Marko bukaeran, ematen zuen Marko, ez dakiz egin zula, netzako etzun ez ere. Iurri. Beida, nik uste etena da, Marko nakats bakarra da gaztegia dela. Oso gaztea da eta adrenalina hoi artean asento bedauke. Hori kontrolatu behar du. Horrea eta gero kritikak, nik ez da izteatik kritikatzen zuen, aurreneko jokua beak irasi baitu. Josuk beak irasi du. Berak irabazi. Txompizkabaten iratze, izeta momentu bat. Beak irasi du. Armaietara noa, Josu. Nik nire iritzi propioa, ustete gaztetasun horrek ez dula justifikatzen taldea hor erdibiden ustea hor momentu. Konbetitzen aizian da, arek esan zuen, zera, hostiak esan eta handikan jun eta tiratzei utzi horrek ez du balio. Aitak erantzun. Taldearen gatik dena eman da eta horrekin gelditzen zea, dizen xamar iruditzen zait hori. Ez que olako kompetizio baten, olako lehiaketa baten ezintzea erdibiden gehatu. Erdibiden? Karo. Zuk uste zu talde... Ni borroketan ikusi diot. Demortzen Telmorekin, nerea lehen komentatu duna Telmorekin, bileka izian, botaka eta arrastaka, demo guzian. Zuk uste zu talden gatik dena emango balimazon... Hombre, hori dudide, hori zalantzetan jartzea, vamos. Entzun da zu bere taldekide beretaz esan duten. Horregatik nago flipatu da, Bueno, guk flipatu egin genuen, ez dakite zeinei nominatu, beha, errexena, zer da. Kepa, horretaz ez egiteko badaukagu, materiala, jarrai dezagun materiala, nik eskainiko dizuet, flipatuta esaten du. Hombre, landu behar ditula forma hori, bai, hori harri dago eta beha badaki. Baina batez bere taldekideen aizkorakadak jasotzean, zuek flipatu zenuten etxean. Hombre, eta nahiko pena mantzian mirenen gatik ere, bai, zari, jo, ez pena miren, baina Marko hori ematen diot, baina alaren mirenei ematen jozu. Zenbizka baten zeren, negutegian gertatu zen gauza bat ipiniko dizuet. Hau ikusi aurretik galdera bat egingo dizuet. Zer gertatzen zaio Jokini
Markoren kontrako kritika hauek egiteko. Ikus ezagun. Zuri izan dizut, Marko, nik asko bota honula. Jokinekin, flipatin net, baina banekin horrela zela, hola arroputza eta... Ai, Dios, que me boto. Marko, eliminaztik ematen. Asko boto gasa. Nik esan dut, Andrea esan diot, eta bestiri esan diot, nominatu behar bagenun gure ekipoti baten bat, nik gure pareja nominatuko nula. Markoi, zea pizkat hartziotelako. A tomar por culo, pues, kontra itiatikan. Ander, Jokinen laguna da. Zer gertatzen zaio Jokini? Markoren kontra egoteko. Ni uste garbi dola. Negutegia junda setxun ja hasi zan, Marko esaten, esan duen bai talde irabazlia da, baina ez du proba irabazi. Eta orduan ja Jokin behot intzan da seintzun zuek ez, eta egile esan zion. Proba inorrek etzun irazia, Jokinek eta asko zelan txukunu behin zuen. Bai farduen aldetik. Farduan gatik eta traktorean gatik esango zula, ez? Hombre, beste ez etzuenin. Fardu geman, txukun eman zituen, aleik etzuen hautsi. Eta gainetik antiatzen nintzuen lana. Lan bikaina intzun, hori herri do. Oiga, eta gainetik besti harrotu zen, da esan zion. Baina horregatik horrela jartzea, gorrota horrekin, ez dakit, nire flipatu indet horrekin. Bueno, horregatik tamin gaina nahiko suelto okelako baita. Suelto? Nola ikusten duzu, itxoin pizkadaten? Nik ikuste, Marko pizkat, ikusi zunean, nahiko lantzekan, behaien lana kritikatu beharren, bestien jarri zen gainen, ez? Bestiai kulpa gotatzen, bestiai gaizkintzure eta behaien akintzekaen ekipuak nahiko lan intzuen proba desastre egin, ez? Batetzuen ondo. Nik asunto honetan ikustet, Jokinek emateu berak bakarrik irabazi dula froga, ezta? Nik egin dit gauzak ondo, nik nominatuko nuken ere bekotia Andrearekin hitz egin gabe horri buruz. Esan nahi dut, bera ere pixka prepotentea baldit bada, bera ere, ezta? Bestia kale autotekan beha jutia. Ander, prepotentea alda Jokin, nereak esan duen bezala. Hori, nik uste dut argi dagoela eta berak ere esango du, hain lagun hona baldin bazea, ezautzen zuta. Bai, nik Jokin txiki-txikita digizotze, eta nik prepotentia pixkatiko izangoa. Baina ozen aizu, lan izaien abea itokatu zitzaion. Aurrian jarri zan, egon duzan, ekilibrio egin zen. Lan izaiena aurrean jartzi alda. Jode, bi fardokin ibilizan ezinia farduk zuzentzen dena bate entzun. Burdila beha bakarrik argatu zuen, dana beak. Baina beak naizulako. Inok ez zio esan zu jarri hemen, beak jarri zan ja ekipuan buru. Beak hartu zuen, ekipuan buru. Hoi beak hartu zuen. Anderrek hitz egin behar du. Ta zein jarri behar du da, fardu gauztetxuna gauz por tres, pues, dagin bate jarri behar du. Baina, igualtza jo, baina, a ber, baserritar bakarra ez da beha talde guztin, ez? Beste baserritarrak ebade, urkide zarragoa da, ez da Anderrek erantzun. A ber, netzator importanti horreneko gauza, azkeneko eta horreneko baserritara jartzea bintzat, bi baztarretatik ondo agintzeko. Ta fardu eta egin azertan, eta jakin da, bilisteetatik erdu edarra eta pixkat. Aurrian indardun bat jartzia, fardu eta kargatzeko eta altura egotzeko, Jokin egun alturakin, oso estrategia hona irutu zailan, da nik uste gainak dene gala irituko zitzaiola. Kritikak egin ditu Jokinek, marmarrean, Andreari esan dizkio, negutegian, baina gauza gehiago ere esan du. Sare sozialetan gaur arratsaldean ikusi dugun bideoa jarriko dizuet. Hauxe. Nik egin esan Marko eta Tania gorroto pixkat hartu jet. Lehenbiziko proban bukatu banean kontrenzio txarrak eman ditue, ez du jakin galtzen. Gorrotoa. Ez, izan dudan hitza, ez? Gordo. Zer iruditzen zaizu? Gorrotatzeko, ez dakizen bat ordutan. Gorroto hitza oso fuertia da, bero puntual baten gaitxekin ikuste, holan justifikatzia eta holan izendatzia eta ikuste oso fuertia da. Kompetizion ondorioko gauzak izatzea. Bi persona gazte juntatu dira bila gol, bero gol eta goi atea da, ez? Nik uste tortika. Ez aldago gorroto hitza erabiltzea. A ber, bat joztu txara, esan du gorroto pixkat. Gorroto txara. Barkatu, harrigarria da Marko hori esatea nola oldartzen den eta ze jarrera dauken da gero berak berdina iteu, baina okerrena da atzetikan esateula. Ez diola horretikan esaten. Eta otzean. Marka txukutxumutxuka Andrearekin batera eta gero horre bakarrikan daudenean ordun gorroto hitza ateratzeo. Ojo horrekin ere, Jokin? Bueno, Ander. Ander itxon pizka baten, Ander? Ni usteet Platunen eiko esan zula. Dana etzun esango, demo ez zitzen emango, eta gero... Bajun esan zu, nola, Alaren aiko etzuzan? Bai, eske, otzean gaina zantzun, Marko, beroan, lehiaketan, ez da izer gaztea eta bestea otzean,
eta holako hitzak, ez dakit. Beroan ez, negutegirako pasatzen dira orduak eta... Ez baina momentuan, negutegiko momentuan, nominazioak izan zen momentuan ere, ez bakarrik gaztea dela eta justu momentu horretan bero dagoela, baizik eta gero ere presiopean dagoela, hainbeste aizkora ikusita, jendea berari seinalatzen. Nerea, eta hauek hemen egon diren batzuek ere badakiten egutegia zer den, eta basarria zer den, Jose, Iratxe, badira hemen, Xabi, baina, harrigarria izaten da, ordu gutxi pasa direla. Zuk ordu gutxi pasa eta horrelako zerbait esateko kapaza edo, horrelako gorrotuarena esaten duzu? Hain ordu gutxitan, pertsona bat ezagutu gabe? Baserriko lehiaketan sartzen momentutik ja txip aldaketa hori gertatzen zaizu. Eta zoaz, aportuaz. Eta hemen gertatzen dena, Jokinek probatan demostratzen dola, eta gero negutegin edokela itzen beharrik. Baina Markok probatan ezin du demostra orduan gero negutegin hasi barroke gaietu bat bezala. Ez du demostratu? Argita hori ikusi da? Ez errez du demostrau, ez errez. Orduan gutxi ikusi zugo edo gutxi ikusi deni. Erakutsi du? Markok erakutsi du? Zer erakutsi du? Azkeneko frogan erakutsi du, eta gero traktorean tiraka ere bai. Desafioan erakutsi du? Desafioan ere bai. Desafioan ez du izan erakutsi. Nola ez, onda konzentrauta. Barkatu, bueno. Aitak, bai, kepa horrela. Lehenengo, Mirenen eta Markoren artean egiten duten banaketa oso ona da. Zaren, gero ikustena irabazi egiten dutela. Eta gero ikustena Mirenek atzeti dijoala, baina zergati Marko bestaldian dagoelako. Orduan, estrategia Miren eta Markorena da, perfecto. Osona, kepa, bai. Mirenek ezak egurren mozten eta ukiute suertea, hostia, estan zigozten bi kalea lehenengo. Bai, suerte da, fijatu zea. Konzentrauta egon zan, aitziberrez bezala, oso konzentrauta orekatzen. Eta bestia, venga, animo, orduan hori izan zan, Markok irabazi zuen. Mireni buruz hitz egiten dugula. Mireni buruz hitz egiten dugula. Lasai, oaindik hau luzea da, eta. Bero, zaudete, Garazi, Gabon. Gabon. Mirenen laguna. Bueno, laguna, lankidea, langilea bai. Are gehiago lagun mina zara, zeren zuk esan da, zure bigarren ama da zuretza. Bai, eta esango nuke papel hori betetzen nahi dela Markokin bai pixkat. Zergatik? Ze beare bai kriston karakter handiko emakumia da, eta hor ikustet bea barrua jaten nahi badare, nahi diola lasaitasun minimo hori transmitiu kanpotik. Garazi, ondo ikusi hau. Launtzailea ere, bakizu. Behaiena malda berazekan. Hor berokoakat eta hori ezin detzaitu. Ni malda letxe zuen jondioakat. Aitu. Nik mozten goe. Zuk eutzi hor. Bega, Miren. Mi eskukin hartu, Miren. Egon lasai, beste inoi ez betu. Zuz zeure lanian. Ezintzea. Ostia, kasi. Juntza eta ikusi. Ni errespetu gutxi eraz launai errespetu gutxi berak. Venga, sí, ya. ¿Qué cojones? Azkenien indarra gotik gutea eta indarra beste leku batien berta. Hoixe esan nahet, bea berez hor barrua jaten nahi dela nabarmena da, ez hau zaudunantzako. Eta da transmititzen, hola tranquilidadea bezala, bestiai konsejua ematen, ze hortik kanpoa izango alitz eta beste bat ematekin izango alitz, Miren bea izango zan kabreuko zana lelengua. Bai. Berarentzat, Mirenentzat, Markorekin bikotean izatea zama bat alda? Hombre, zama ez dut inorri hotzen leke zaionik, baina... Bueno, baina lehiaketa batean esatu baterako onerako etorriko zaio, Marko bezalako bikotekide izatea edo kalderako? Hola segitze baldin bau, nik uste baien arten azarren goiala. Kepa, ala uste duzu? Ez. Osa, digan, Mirenek ulertuko dio. Osa, que... Ezin da ulertu, oi? Zama bat da, noski bai ez, dala zama bat. Baina, Mirenek, eldugo dan bezala, esan duen bezala, bere laguna, ama bezala, igual, gelditzen ikusten esate jaber, Marko, beda, pentsatu ondo gauzak, hola ez da izaten, da pixka bide honea eman gau. Eta haupa Miren, haupa Miren, nola gintzun bera, estrategiak berak esan zuen. Zerra mozten, ez dola moztu ez da egur bat, haupa Miren, como que haupa Miren? Si ez dakit zerra erabiltzen, baserritar batek. Baina bida, azkenean zerra Garazi, zerbait esan nahi ditzu. Xabi, endoira jun, Mirenekin egun bat pasa, eta gero diskutiko dugu. Endoia nunta honera ez daki. Ez dauket horrean jun barrik, zinik ikusi barrekoa, lehiaketan demostrau horrauke ez du demostrau, punto. Baina lehengunare bada, nervioa du bestia da, ere ez da berdina hortik jutgatza ez dakila ibiltzen. Ez que goatu gaiteze, Xabi kaletarra dela, eta goinitzu iten nahi damen, baserriko aditua izango galitz bezala. Xabi, zentratu. Ni barru neona ezera, eta baketela zer da noi, eta zuk ez. Bakaina kanpotikan ikusten deuna ere, asko ikusten da kanpotikan ere, Xabi.
ikusten dudana da, lehen gurtean, egon zinalazu, en plan, low-key, Hemen ez dakit... super jatorra, eta aurrera barkatu Nerea, hemen tentsioa nabaritzen da. Begira, bihurri parrez, bihurri parrez. Eta hemen nik tentsioa nabaritzen dut, bi hauen artean. Tentsioa izan daiteke, batzuk esaten dute, mota askotako tentsioak egoten direla. Ona da. Osta, pentsature. Xabi. Xabirekin az. Si, talen esan diazunan, Nerea? Kaiatean. Amaia, gonbidatu izkutu bat daukagu. Oaindik arpegia ez diogu ikusi, ez dakit zuek antzeman dezakezuen edo zuntakizuen nor izan daiteken. Irudi batzuk ikusiko ditugu, Miramonen dagoela, eta plato honetan sartuko da. Urduri omen dago. Zerbait aldarrikatu nahi du, zerbait lortu nahi du, eta nik uste dut datua garrantzi handiko datua dela. Beira hor. Oi. Nor izan daiteken, badakizue, Laster jakingo dugu. Baserrirako makinariarekin lotutako beharretarako, Egimendi, zure behar izanetara egokitutako aholkularitza zerbitzua eskainiko dizute. Dena, Egimendi. Ai ama, zenolako saioa. Tableta ekarri duzu? Chatbot, martxan jarriko dugun beste berrikuntza bat eta gainera ohorea da guretzat, Basarria zuzenean saioaren lehen atal honetan chatbota martxan jartzea. Mesedez, gonbidatuok, egingo dugu atzera kontua? Bai, martxan jartzeko? Beira, hemen jarriko dugu. Egon klabio. Megadero! 3, 2, 1, 0! Chatbota martxan da! Venga, hasi mesedez. Nerea, hasi zara, ja dagoeneko begira, Nerearen tabletean ikusten dena. Asier ikusten ari naiz hemen, que me encanta, Asier. Dana, galderak egiten... Egia esan dena diagua. Galdera batzuei erantzun beharko diezu, ezta? Bai. Eta chatboteko bertsio osoan jokatzeko, sartu Basarriaren Facebook orrialdean eta aukeratu hasi saioa. Eta bertan puntuak eskuratu eta sariak irabaziko dituzu. Interesgarria eta oso divertigarria da. Eta gainera, puntuak irabazten baldin badituzu, sari ederrak lor ditzakezu. Instagramen ere egin daiteke, bertsio laburtua delako. Beraz, chatbotean ja dagoeneko Nerea engantzatu da, martxan da, eta eskura dezakezue hemendik aurrera. Ai ama, aurrera doa, gaua. Eta gogoratzen duzue, igandean kaleratutakoak hor ganbaran dauzkagula. Aitziber, nik esango nuke, ez dakizuek ados zaudeten, lehenengo ataleko protagonistetako bat dela, ezta? Bada garaia, berak, azalpenak eman nahi dituelako, hemen, edo plato honetara sartzeko. Unea iritsi da. Ongietorri berezia emango diogu, baserritar honi asko erakutsi nahi zuen, baina azkenean zorte txarra edo akatsa izan ote den, oraintxe bertan esango du. Gurekin baita Aitziber. Aitziber! Gabon! Gabon, Aitziber! Eskerrik asko. Eseri mesedez! Ze sensazio. Zer da, oaintxe bertan, burura etortzen zaizuna. Nik berriro jarriko ditut irudi hauek eta zuk ikustea nahi dut eta esango didazu. Ze iritzi daukazun. Irudiak badauzkagun, justo desafioan gertatu zena. Gogoratzen alduzu momentu hori? Bai. Beinta berriro imaginatzen du burua. Beira hau da. Zer sentitu zenuen? Mala letxia. Aserrea? Bai. Zergati? Bueno, gertatu algo ati despistia o ez dakit nire akatsa. Baina, bueno, ez dakit. Despistia? Bai. Igual gehiago hain nintzen inigo zeitentzun, ni kontzen hain nintzena baino. Egia esai dazu, Aitziber. Desafiora joan aurretik edo, zuek, bueno, desafioan ja dagoeneko aurrez aurre, Marko eta Miren izango zenutela edo izango zenituztela ikusita,
konfiantza zen eukaten, irabazteko konfiantza edo asmoa? Ez. Ez dakit konfiatu egi joan zineten desafio egitera? Ez. Ez? Orduan, Marko eta Miren indartxu ikusten zenuen, bikote indartxu bizala? Ez indartxu bezala, ni benekin beldurrenakan faiatzeko eta lehenengo gunin etxea juteko. Eta hori da gertatu dena. Ikus dezagun, zera, nola gertatu zen hau? Zeren, badakizu eta hau beste berrikuntza bat da, aurten edizio honetan baserritarren batzarra. Jon Areitiok, giratutako baserritarren batzarra, eta horretan, talde irabazletik hautatua, edo desafiora joango dena hautatzen dute. Jokinek izan zuen hor funtzio garrantzitsua, zeren adostasunera ez ziren heldu baserritarrak, eta azkenean Jokinek hartu zuen erabakia. Nola, edo nolako erreakzioa sortu zuen honek talde urdineko kaletarren artean. Adi, hau, edo hauek, irudi ineditoak, hau da, inok ikusi ez dituenak, oraintxe bertan ikusiko bai dituzuen. Ikusi. Zimunia izan da, esan diotenik operatu genula pareja. Aitzi berten jo. Atope, bai? Izenatua jakin dotenian zentzuk izan dien lasai geratu. Venga, Aitziber, Iñigo, venga, eurra! Venga! Zerratik aukeratu zaituzete? Esaten zuten fuertea ginela. Hori ikusi zuten, hori pentsatzen zuten, ez dakit. Jokinek horregaitik hartu zuen erabaki hori? Hori zazu. Zuek zer uste duzu, Nik uste baietz. Zer? Nik uste oso pareja fuertia zala, ez? Azkenen fallo batetik kalea juntzian, baina nik uste urdinetako pareja fuertenetako batzu ezinetela. Nere ustez. Baria. Nei, Inigo asko guztatzen ez zaite, Jokin asko guztatzen ez zaite, baina ez dakit igual pixkat bereko ez izan ote zen, eta estrategia batekin jokatu ote zuen, bagit bere taldean kalteako, baina, klaro, Inigo eta Jokin badia bileakide oso potente, eta finalera begira, hondik asko gatzen dena, baina badia bileakide oso lehiakor, eta ez dakit igual, behar bada, ez dut uste. Ez, bera nominatua izan, nominatua ez nola da bestia... Immunitatea. Immunitatea, besantzun bere burua botako zula nominazio, bezala, jodeko probara. Esatea errexea da, behin immunea zarenen hori esatea errexea da. Gainera, berak esantzun beha botako zula, baina berriz errepikatzen dut, bera ez dagoela bakarrik hemen lehiaketa honetan, baizik eta beste pertsona batekin, Andreakin, eta nik ez dakit zergatik ez duen horri buruz hitz egiten Andreakin. Baina Andrea oso bikote hona da onduan, eta hori bilen hartin den hitz ditute. Ez dut uste erakutsi zutenik. Armaietan, Josu? Hor, iruditan ikusi da, Inigo pixkat urduri zehola. Aitziber, zu nola juntzinan hor duelora? Porque igual etzen una azeleratzen eta barrutikan urduri zen den, edo nola juntzinan? Oso urduri. Anaia baino ongeio aguantatu nahi nun, eta hor nakan erbilua etxera jutekoa. Igual horrek etxizun batela gundu hor, han gainen edo igual eskuak nola urduritutare blain da igual, horrek kalte edo... Ez dakit, izan daiteke, ez dakit. Gauza bat esango dizuet, traktorera joango gara, badakizue edizio honetan ere, barruak gustutzeko gune bat zabaldu dugula, traktorea dela. Ikusi nahi duzu, Aitziber, zure taldekideek nola erreakzionatu duten zuek alde egitean? Bai. Ikusiko dugu baten bat bidane, esate baterako. Gatikan, porque Aitziber emakume bezala, nire unik irabaztira baita demostratzea honiz, eta ez dakit nola faiatu zeintzun, itxera joan zen, eta nire Aitziber gelditzera, bai, batez ere emakume delako eta demostratzeko hori. Inigori konfunditzen zen, eta nitzin nineski, del 98, eta Aitziber ere bai artista. Detxe gani zen unai eri erratera, unai ongizaude eskikusu eta Aitziber randia telekan negarre egon dele malit pena ondia. Es lo que hay. Buen belegatikan segitu eta aurrera. Ze pena, Aitziber. Zer sentitzen duzu? Pena, jode. Ordu gutxitan, Bai, denbora gutxi. Zer gertatu zen? Oso erraz edo oso azkar batu zinetela? Bai, pina bat ingen genuen zeituan. Ez dakit,
zergaitikan, irabasi ondoren gero bai gehiago juntatu ginela, ez dakit, hasieratik. Bidane maite duzu? Bai. Bai. Nolakoa da Bidane? Ba, kristoneska. Zergatik, zer dauka, berezia? Ez dakit bere izaera, nola pentsatzen duen, esaten dituen gauzak, ez dakit. Gure baserritar feminista. Bai. Aizu, Bidanek negarri egin zuen, baina zure nebak, unaik? Ez dakit. Zure harremanen olakoa da? Zeinekin? Unairekin. Oso ona. Oso ona? Bai. Nik gauza bat esango dizut, harritu egin nintzen, momentu batzuetan. Nahiko hotz ikusten nuelako, unai, alako alda? Bueno, ez dakit. Ikusiko dugu. Zeinek irabaztea nahiko zenuke? Nik taldekide. Aitzibe? Bueno, ikusko da. Etxean ere, olako alda? Bai, oso zagarra. Animo da, Aitziber. A ver. Erakutsi, Bai, Gure dola. Zuk bertan esan zenuen zakarra da? Bai, zakarra, bueno, hola da. Sesillo bilaka beti, bai. Elkarri holan beti egiten diozue? Bai, neri nik gehien bat, bi anaiak, beti sesilloan pixkat. Beste anaia hemen daukazu, Bai, hor. Non daukagu? Hor. Nan. Kaixo, Gabon! Gabon. Zure izena? Xavier. Xavier, ongi etorri. Eskerrik asko. Etxean, hola? Egoten zarete orduan denbora osoan sesioka? 3 arte ibiltzen gaur beti zirikaka. Bai, Bai. Pena ematen aldizu Aitziberremen ikustea? Kristona. Bai. Nahi non bilek, ze pike ikutzen zuten bilen artean, baina azkenen ez dugu lortu. Ez duzu lortu. Bueno, oraindik unai barruan da? Bai. A ber, zeiten duen. Zer, bilbotar horrekin. Ondo ikusten alduzu, bikotekide bezala, eneko? Ai! Ara, hor! Ira, nik ez dekien ezer, Baina zu komentatu duzun ezer, eneko orduan flojo ikusten duzu ahul, edo ze? Anai antzat pixkat igual, bai. Zer da, ikusten diozun akats nabariena zein izan daiteke enekorena? Igual ez dakit indar falta, ez dakit zehose behar du. Ba, bilbotarra da? Eta bilbotarrak izu handiak direla, Bai, askotan ahotik gehienak. Ahotik indarakun. Hemen bilbotarrikote? Neu, hemen bakarrik. Bizkaitxarrak txurrua dozan zaude? Bai, nik uste azkenien alako momentuetan bai, nik uste, txapelketa bada, eta, alde baten eta bestien zauzei kasu hontan, eta nahi arrebak izan, nik uste beste perspektiba batetik ikusi behar dozu edan, eta gero momentu bat egongo da, etxera joango zariela, eta danok ondo erun, eta jazta, baina hau txapelketa da, eta hori klaro ekibiozue, hasieratik. Aitziber, Esan. zure favoritoa zein da? Pareja? Zure favorito, lehiakide favorito, peikote favoritoa. Jokin eta Andrea. Jokin eta Andrea? Bai. Bueno, Aitziberrek esandakoa, toki berezia daukazu gure armaileta mesedez txalo bat Aitziberrentzat. Ongi etorri kalera! Eskerrik asko! Zu ere bai! Txaketa gustatu zaizu? Bai, gustatu zait. Hau, zuek erabaki duzue. Edo behintzat Instagram nire kontuan nik jarri nuen aukerak eman nituen eta zuek askenean hau erabaki duzuenez, hau, jantzi dut eskerrik asko botoa emateagatik. Maitasunari buruz hitz egingo dugu? Bai. Baina baldago. Bai, baldago maitasunik baserrian. Maitasuna. Lehenko urte gainako bai. Bai, Lehenko urte gamen pareja sortu zan, Jose eta... Jose, bota izeta lehenkoan zer Jose eta Iratxe. Ez, baina nahi zuen Kriston pareja lehenko urtean. Jose! Hori superatzia zaia. Ez genian, ningún momentu hori kautik jendek ikusi dut. Ikusi nahi genuna. Gainera, baserrian. Betona horretarako. Gauza bat ez... Baserria. Mari Carmen, Gabon! Mikrofonoa baldaukazu. Bai. Zu petaturen amazara? Aritz, niretzako aritz, baina... Bueno, guretzat petatu, bai. Maitasuna aurkituko aldu petatu? Hoi oso maitemendutzen da siritan. Bai,
erraz petatzen duen alegia. Eta eskerra begiratu zion Luziari eta ez Ainitzeri, bestela? Mari Carmen, ezin naiz gehiegi hurbildu badakizu distantzia mantendu behar dugulako, baina hemen tartetxo honetan, iluntasunean nago, baina Mari Carmen, Luzia nola ikusten duzu? Oso neska polita da. Luziarekin egon daiteke hor? Zuri ze iruditzen zaizue? Zuri, ez baina ama, zara, petatu ondo ezagutzen duzu? Ba, segida maten barren badio Luziak, akaso? Bai. Lasto Fardi, no? Lasto Fardi, txola bat Mari Carmen entzat! Lasto Fardi, itxondizio baten! Luzia, etxean sartuko alda, zure etxean sartuko alda, ateak irekita izango ditu. Magilarrebak esaten omen dio! Ezagun zer gertatu den lehen atal. Ikusi da, lehenengo biztan nola papa gaina pijilan ikusten zaiten bezala, eta nekin tokatzen bali mazen ondo. Bestea tokatu dela, de oso guztuan daula, baina oso neskapoliki. Txo? Bai, esan due hola pixkat pijatu dela. Zer keiku dela, baina ez ni asko denik fijatu egiteko. Zakit, a ver. Kaixo. Kaixo. Guapete. Ondo da, hau? Saldan. Zer? Bai, badago. Petatuta Luziaren artean. Petatuta Luzia, petatuta Ainizte baita, Eta hoen gainea, Inigo kanpuan da hola, ojo, Luziaren lagun bat daukagu hemen plato honetan, bera Maite da, kaixo Maite? Mikrofona badaukazu, bai. Gauzatxo bat esan behar dizut. Luzia azkenean petaturekin ez esan orain. Ez esan orain, berehala esango digu eta berehala gainera inoiz ikusi ez duzuena erakutsiko dizuet. Gainera konbidatu berezia, Laster sartuko da plato honetan. Baserria zuzenean egiten baitugu. Horrentxarte. Ba, lehenko hauzia, indaun jokusikina. Ba, egon da, txekorrak, guriak espantatzen. Petatu gerani, berai, txistu indio, Ordun ibiliza, ordun ez esan. Bai. Ya está. Zuetan ez diogu ezetasunaren arazoari, arazo estetiko bat baino gehiago da. Gure segurtasuna eta gure senitartekoena arriskuan jartzen dugu. Ezetasuna duen pareta batek karga gutxiago jasan dezake. Are gehiago, ezetasun horrek arnas gaixotasunak, erreuma naiz ezurretako gaitzak eragin ditzake. Murprotek liderra da Europa mailan ezetasunaren tratamenduan. Jar zaitez gure eskuetan. 30 urtera arteko bermea izango duzu. Ez galdu zure dirua alferreko igeltxerotza lanekin. Ezetasunen baten aurrean eskatu doako diagnostikoa 900 0000 telefono zenbakira deituta edo murprotec.es webgunean. Amaikak eta 32 minutu! Hemen daukagu Mari Carmen ilusionatuta, azkenean petatu. Bere semeak azkenean agian, baserrian maitasuna aurki dezakelako, akaso apika, nokdaki, eta Maite da, Luziaren laguna, Maite, zer, egongo alda hor zerbait petatu eta Luziaren artean? Bueno, nik nahiko nuen maitasun pixkat ikusi, baino egia da Luzia ezagututa petatu ez dela oso bere portentua izaera aldetik. Baina, klaro, gero ordu asko igaroko ditu, orduan ez dakit txalan gertatu. Claudio, baina entzun duzu ze esan duen. Ainintzari eri begiratu diola. Orduan, arrek esan du. Ainitzeri, baina... Ainitzeri ere begiratu diola, orduan. Bere bikotea da. Horrela da nahi behitxia. Ojo, bere bikotea da. Ainitzeren bikotea da, eta Lastofarri neko ideztakete. A ber, Ainitzeren bikotea lehiaketan. Bai. Ze Ainizek badu. Claro, baina Claudio... Badu, beira, mikrofona hartzen du hemen familiakoak. Aizu, aizpa, ez? Bai, ni aizpe. Ze,
Ainizerekin petatuk izan dezake, aizu. Baztertuen kortan, behar bada, hor gau bat. Inoiz ez dut esango, ez dut, baina nire ustez Ainize oso Inigokin nomoratu dago, eta ez nuke uste... Baina bakizu baserri desberdin baten, bikote ez da eta... Aldatu itea! Ze pasaugoan inok ez da. A ber, Padillak esan du agian petatu eta Ainizeren artean, ze karo, bikotean daude Inigo, Ainizeren bikote sentimentala, hemen daukagu, ja ateratzeko pres dago, baina aurretik petaturen bideo bat badaukagu. Nik uste dut interesgarria izan daitekela, gainera, berria da, ineditua, zuek ez duzuena ikusi. Eta nik aurreatzen dizuet, petatuk bideo honetan hitz egiten du Luziari buruz. Eta hau ez da emititu, hau ez da ikusi eta guk, eta zuek ikusiko duzu. Salseo. Ez hori uste petatu oso pentsakor da. Ni pentsakortziok, bai, etxekit. Zesatek aritz. Luzia, guapilla da, Nik ikuste jotor xarma pixkoa daukela eta... Hauzolan probarako estrategia horre aldu, erabili. Baina, presio asko gabe, bestera agobiatu ikeren nire eskatartetan. Luzia da petatun arteko zondo irutzen zat. Baina, ez da xela energixe galdu, jokoako gorren bertuta. Gaur prueban espektakulo pixkate bat eta berzi se fija en mi. Eta nire elojo. Gero aldatzea jute gani niuel klinezino pasau zure telefonun numeri dela. Hor kanpoan, bainaoetan jatzi jo naiz hor posturita batzuk iken, aber lehi joateatzen den da fijatzen den pixkoat hor dutxatzen dela. Nahi, Carmen, nolakoa den zuru semea, Horrelakoa da, postureo total. Postureo total. Gustatzen zaion pillo. Pillo bat. Bueno, venga, txalo, nahi bauzue. Maitasuna, lastoparbin. Hau, hasi besterik ez da egin. Eta hasi besterik ez da egin, eta batzuentzat ere bukatu da. Aitzi berrek ondo daki, penaz, utzi behar izan duelako lehiaketa, hasieran, eta Aitzi berrek bakarrik ez. Oantxe bertan platoan sartuko denak izugarrizko pena hartu du, galdu duelako hasieran, eta berak gainera bere burua ondo prestatuta zeukan baserria irabazteko. Hemen da, gure platoan Inigo. Inigo, Kaixo! Aurrea, Inigo. Ongeto hori kalera. Hori da. Ben. Espero nun dando ikustea, baina. Bai, ez da. Penaz. Esan dut, zu sartu aurretik, zure burua prestatuta zenukan. Fisikoki ere prestatu duzu, gorputza eta hori, baina burua ere. Bai, nik uste bai, baina fisikoki mentalki jundare zer gertalek ikusian bezala. Zin izan da, katxa, zorte txarra, zer gertatu da? Zer, irazteik eproa eta forte izatetik, azkarra, inteligentea, faiok iztiteatik, eta hoxe gertu da, nik uste. Gogoratuko dugu momentu gura. Amen dio. Iruditan ikusiko dugu. Ai ba. Hau berriz ikustean, zer, Inigo? Tristura. Bueno, Marko zorion du zenuen? Bai. Hoi irabazintzen azkenen, da irabazle beti zorion di martzaia. Eta hemen Aitzi berro. Aitzi berro hori eskartzen da batez be momentu horretan, Bai. Pila bat. Bere apoioa kristona izan zen. Claro, nik imaginatzen dut momentu horretan bambu horretan zeuden ontziak erori zitzaizkizunean zer sentitu zenuen burua non zeneukan behean? Etxian, ja, ez nuen etxera jo nahi. Zuk nola hartu zenuen momentu gura? Zerrarekin, zuk hemen adituokin ere komentatu genuen, atalean ikusten da, ez dakit arotza ote den, azkar ibili zinen ba. Iniz hartuen euken, baina ja joku sartuta barrun, hortzakin egin bar bali mazane. Baina zuek, edo behintzat zuk espero zenuena, gertatu zen, erori egin zitzaizkian. Baina, bueno, hola xe jokoa azkenen. Bate txaku martzen guritu gauzegu. Ja, baina ez dakit hor zuek jarraitzeko edo behintzat, doaiek edo gaitasunak ikusten zenituen, zure burua ikusten zenuen prest, baserria ere irabazteko. Bai, nik uste nun da, gaina eskan unen pareja fuertea, eta justo Itziberrekin jarri zinen iz ni pozin egon. Eta, bueno, pozina baina bai, jarri zin parejakin, zai fuerte ikustet, baina bai, eta berriz umarkoan une Itziberra aukeroko nukuteko. Bai, bai, nire bai, Horrek txalo bat behar du, Aizu, Bueno, begira, ondo da Inigo esatia. Aitziber, hori zuen artean, zezuek ez zenuten elkar ezagutzen. Ez.
Eta ordu gutxitan egintzen duten kriston bikotea eta ikusten da. Bai, erki moldau ginen, hasieratik, ulertu ginen, da guztua. Hori da baserriak lortzen duena, Bai. Ez dago gaizki. Ai, baina bikote barruan daukazu. Aitare. Ai, nize triste ikusiko ditugu hemen traktorean hartutako irudi hauek, ikusi. Nire parejia milertin argi dago bihurtzen ondoan, momentu hontan. Asko maia ditelako, da pein bat ditelako, obviamente nik uste teo zein pasako zikola. Niri ere pena ematen dit. Nahi bane imagino. Anaizpa ere. Bai, penara. Gogorra da, Iñigo? Bai, ez da ezer politxoala ikustea. Tristura handit. Berak ez zuen espero. Bueno, behintzat barrun da, ni pozina horrekin. Nik uste inorek etzela espero inigo jutea, ze garbi ikusten zen kaletar guztitatik, eta inkluso baserreta guztitatik fuertenetako bat behar zala. Hala uste duzue, guztiok? Bai, nik uste bueltatu behar direla. Bueltatu? Twitterren Euskal Herriak eskatzen du, repeska bat, bintzat... Bueno, Padilla, Euskal Herriak zuk eskatzen du. Bueno, nik bezalaz, a ber, hemen denok eskatzen du repeska. Egia esateko, Padillak eskatu du sare sozialetan, eta ez bakarrik Padillak, beste batzuek repeska. Bintzat, kaletar, gaur aste hontako kaletar onaren saria bai merezi du. Ja, baina oso gutxi da, gehiago merezi du. Kriston suertea izan du bikotekide honekin. Kriston suertea izan du Aitziberrek. Berak, Aitziberrek suertea izan du. Aitziberro ez dutzu fuerte ikusten. Nik esaten dut batez ere babesa, eman dion babesagatik ze. Jokin izango balitz, edo urki, edo beste oitakon bat, auskal honan zinateke Aitziber. Da hori badakizu, babesa fuertea izan dela. Baserritar batek eskatzen dititza! Kaixo, izena? Kaixo, Maite naiz. Maite, Mantzizidor. Bai. Baserritarra bera, konta edazu? Bai, eske ikusteeten saio honetan akats handi badaola, izugarria. Bai. Eta da, fuerte ikustea pertsona bat bere fisikoatik. Izugarrikoa. Hau da, gorrian kompetizioetan ikusi izan, bertzan azala baserritarren jakinduria eta kaletarren jarrera. Eta baserritarrak zokagin ez zuten jakin erakusten, eta kaletarrak bere jarrerakine akatsin zituen. Orduan, esan berragat, nire bikote preferidua zela, gauza dian bezala, baina esatea beha berekin parejo naitezula, beak indar fizikoa asko dakalako, akats larri bat ikustet, baserritar bezala, porque baserritarrak hor, inberduna ondo erakutsi eta jakinduria transmititu. Maite, nik esan duena da, babesa eman diolakos, babesa gaizki egin zuen emozionala hori da. Babesa eman ziola momentu horretan, ez fisikoki fuertea ikusten dudalako. Hori argita garbi ikustea. Baina, baserritar fuertea, baserritar bikote hona zerratik. Babesa eman ziolako akatxe egin zuenean, adibidez Jokin edo Urkik esango zuen, jo, eske zergatik despistatu intzea, edo auskal. Pasa ez dana ezin dezu esan, ze pasako zan, azteko. Baina, nire sentsazioa da, nik ikusten dudana bere bi jarreren gatik ala ikustet nik behintzat. Eta bilurri nik badakit bere berdina pentsatzeula. Biurri. Nik ikustetena da hemen, makina joku ikusi izan dizkiu, eta debilenako kakotxarten ez, debilenak irabazi izana. Debilena o fiziko indar gutxienak ana. Exactamente. Orduan, nik hemen ikustet, emateula fuertenak galdu indula. Eta ez da ala izan. Nik ustet, irabaztaile ire behar meritu eman berzaiela. Noski. Zeatik, nik uste mirenek joku irabazizula estrategikin, burugin. Mirenek etzun joko irabazi, haue galdu zuten. Netzako ez. Eta gorria galdu zuten, behi galdu zutenako, tiratzi lagazieterako tratoria jazteko. Ez da pentsature. Hombre, no. Ez. Inigo, ados haude Maitek esandakoarekin? Ni ados nago, nik uste tintzola gorrikin. Zuek ez duzuela irabazi besteek galdu dute. Besteek irabazi dute zuek galdu duzuelako. Nik uste gorrik irabazela. Ni ados nago esan donak intze, indarra da zati bat. Besta, inteligentza ez da ez faiatzea eta fuertena ez ondo induna. Orduan, nik uste gorrik irabazi dola meritu guztikin. Ena guatea ados. Aizu, Aitziberrekin ere gertatu zen, edo gertatu da,
bidan ikusi dugulako neharrez, traktorean haizu jende guztia sartu eta neharrez hasi. Ni pentsatzen dut zirela gorriak bakarrik. Bueno, Jose sartuko baren traktore batean Euskal Hauzar gertatuko. Uholdeak egongo ziren. Bueno, gauza bat, nahiren erreakzioa, bueno, begira, ikusi eta zuk esango didazu. Kriston tipo eza zela, eta pena bat izan dela, eta atzie nominaute eta gutzako irabazi eza zela. Aiz eta probak ezein, ez egon hemen, bakigu, irabaziko zezula, así que, digo. Ze, olakoa entzutea, irabazi bezala ikusten zintuela. Eharra, jode, eskertza baita bakoitzak entzutea baita. Bai. Lagun honak egin dituzu, eh? Bai, azkar, nizta eta irabaztek asko lagundu zola, giro honatzeon, da azken dalaren pozik, eta asko zerreixa baita lagun honak itea, irabazita, giroare egintzat. Gauza bat, baserritar honena eta kaletar honena, aste honetako bi figura horiek edo honenak zeintzuk izan diren jakin behar dugu eta zuek, badakizue aplikazioa erabiliz, bozka egin manduzuela. Aurrekoan, baserritarren artean ikusten dituzu, ezta? Bidane, Jokin eta Urki. Ikus dezagun, zeintzuk gelditzen diren urrango faserako. Jokin eta Urkiren artean dago. Zeinek irabaz dezake? Netzako big bat, punto bat entzun da beste, da big intzuen kristona. Urkik irabaziko du, Jokinak irabaziko du, kaletarren artean, zuek emandako bozkak edo botoak zenbatuta, 3 gelditzen ziren hoien artean zeu, Inigo? Zuk uste duzu? Zer? Bentsat hemen kalean izango zarela, baina izu. Publikoaren favoritoa izatea edo maitatua izatea ondo dau. Goiko Inigo nahi jakin dezagun, ia Inigok sari hori behintzat eskuratzeko aukerarik ote duen. Zuek zer erabaki duzue? Bai! Goiko edo Inigo? Zer Inigo? Ni Goiko iraztea ere guztua. Ezken ekipo gurnieko haintzat. Baina hori izaten daba Ez du merezi. politikoki zuzena izatea. Politikoki zuzena izatea, eh? Hori da arrazoi. Zuek zer uste duzu, ez duela merezi, no? Goikok ez duela merezi. Goikok ez duela merezi eta Inigok merezi duela, alegia. Ados zaudete guztio? Goikok merezi du, baita. Txakurra pasiatea bakarrekin dik. Goiko merezi du. Txakurra pasiatea. Goikoren aldekorik balda, plato honetan. Baino. Kri. Bere followerrak. Bere followerrak, ea? Sareetan laizter egingo dut. Bizitza aldatu da, zuretzat nonbait? Ez asko, Ez asko. Denbora gutxi egon zarelako. Hoi ba. Pena horrekin gelditu zara orduan, eza? Repezka. Aitzi beran daukazu. Lekua ondoan zuretzat gordeta. Txalo bat, ongi etorri kalera! Ongi etorri kalera! Bueno, nik dagoeneko aurretik erakutsi dizkizuedan irudiak ikusita ja dagoeneko gonbidatu izkutu hori, berezi hori norden, Mari Carmenek barre egiten du. Nor izan daiteke badekizu, Mari Carmen? Zer? Susmorik bal daukazu? Bai, ibilera hori... Ibilera gati? Baiketak baietz esaten du? Besterik ez dut ikusi. Besterik ez dut ikusi. A ber, hemen kiniela bat egingo genuke, altxau eskua, esan gabe. Zuek badakizuen nor den, hemen plato honetan oraintxe bertan sartuko den gonbidatu berezia, izkutu hori, nok daki? Argita garbi gane. Maite? Baina ezagutzen dugu, Claudio, da ez? Ezagutzen, antza denez, Maitek, baietz esan du, mikrofona pasaiozu. Maite, ez esan izena, Hemen, apostu egingo da egin uzuk, dirua jarriko zenuke mai gainean? Baspanez. Ni bai! Indartsua zara, inteligentea zarelako! Edo haizu, arrisku hartu behar da, bizitza honetan arrisku hartu behar da. Ze? Fajoa hemen apostu egiteko aldakagu? Bueno, ez da kontrolen baten Bai. Norri izan daiteken... Ibilera hori nahiko ikusi genitu. Bakarra da, pertsona hori bakarra da. Ala, bihurri hemen daulako, baina uste bihurri izan zekela. Segonek ere egon da. Goitik, bai, ziur daukazu ere? Bai, bet. Zuk ere, ziur, kaixo, Gabon.
Bai, kaixo. Zure izena zein da? Gabon, Janire. Janire. Familiaren bat edo... Asierren arreba. Asierren arreba. Hau Asier. Asier. Lider bezala ikusten alduzu, Asier? Bueno, berak rol hori ondo eraman du, baina ez du bere burua lidertzat jartzen momenturen baten. Eta guk hor izkutuan daukagun gonbidatu horri lidergotza nabaritzen aldiozu ibilkeran edo? Bai, saleru dako, bai. Badakizun orden? Bai. Baserriko fana izan da, bai. Bai? Nik uste bai. Venga, arrisku bat egingo du, arriskua nik daukat, erronka bat egingo du, berak esan desala. Venga, zuk egin aurkezpena. Imaginatzen duzu beste izen bat esaten duzula? Ba, a ber, Claudio. Aizu, baina arriskua egin behar da, eta niri arriskua gustatzen zait. 10 minutu falta dira, 12 izateko. Plato honetan, sartzen den gonbidatua... Segone! Segone, bai! Segone! Musika gora, txanoa! Jarrai bezatera! Jarrai! Tu mesedes txanoak egin! Gora! Atzenolako sarrera, Ona. Segone, aspaldiko partez. Bai. Ondo? Ondo, zure bai? Bai, txarrak enduta, ondo. Txarrak enduta, Txarrak enduta. Hola. Segone, nik pozik nago, Zu hemen zaudelako, besteok ere, pozik gaude, ez da? Bai, pozik gaude! Oso! Segone etorri delako, Segone figura bat da! Ikonikoa. Baina, parkaidazu, ze demontre egiten duzu hemen? Nik zeiten duten hemen? Bai, ze gainera... Ze ja dagoeneko pasaden edizioko zera, hau ez duzu kendu? Ez. Ez berriz pozik bueltateko nintzeke eta... Bai? Bai. Horregatik ez du kendu. Bueltatu, nora? Nora? Baserrira. Baserri programara. Bueltatu nahi duzula? Bai. Gustora. Ataleakin? Ja. Lehenko aurreko edizionean, jagita ez zuten erakutsi. Nolako nahi zen, pues? Ez zenuen erakutsi? Ez. Zegaitik ez zenuen erakutsi? Bikoteak ez zaten lagundu, ez zaten aportatu, eta... Igual Markokin jarriko izue, bai? Padilla, zure bikotearen aldeko jarraitzaile sutxua da? Ez, nik omendi bat eskatu nahi nion, Segonek miren imateko Markokin, bikote bezala, nola konpontzen dian. Zer konbatik zuk mireni, Marko aguantatzeko. Dena den gehiei eskatzen diozu, ze gainera, berak ere aldarrikapen bat bat du. Zuk orduan lehiakide bezala berriro sartu nahi duzu. Bai. Eta bakarrik edo bikoterekin? Ez, bikoteak, Bakarrik, bikoteak beharko da, ez? Eta bikotea zer, zein? Balo, eozein berdintzea, baina pixka bat aportatzen dunak, Lucia. Lucia barruan da, Nerea. Baina orduan urkirekin dago. Nerea. Nerea, zer, apuntauko zinake, baserrian sartuko zinateke... Kiston pareja, Nik gara ikusten du. Natalia nazkazala auskazu. Natalia baino luzeagoa dazkatnik. Segurazki Natalia baino gutxi bengo zera, orduan netzon demoratu. Nerea, ez dakit animatuko zaren, Lucia ipatu duzu, Maite? Nik usteet, Luziak xale itxura dakala, baino beharea junda demostratzea, naizta jendiak aurre iritzi horiek eukiberekiko. Ze aurre iritzi? Ikustezu da, etortze zaizun aurrenengo gauza da, pija badala. Bai. Da ez du laingo bestian erdila. Baino geho, eske pasatzezu berekin arratzalde bat da, konturatzezeak kiston kasta dakala. Izetan lan itxuren kontrakoa. Claro. Ala uste duzue, pija bat dela, Lucia? Nik uste aurreritzi kontua dia zela, kozat ikusten duguna, eta gero... Ixara aldetik gero diferenti izan leike, baina itxura aldetik aurreritzi sakarrak ditugu, baina gero ikusi eginke, eta gero aldatu. Aia maiak zer esaten duen, zeko goratzen dut, pasaten edizioko lehenengo gunean ja, Nataliaren kontra raka izkora sartu zion azazkalengatik. Bai, baina Luziak ez dazka olako azkazalak. Eta gaina Luzi ikuste jo talako maitanen tankera,
Zemaitan ere iguala zan, superpija, haciendo ez dakizer, eta gero eman zuen kriston indarra, eta kriston saiakera, eta ni Luzia alderdi hortatik ikustetin gobla. Segone, orduan Luziarekin, baina pentsatzen nahi naiz, begira, iratxerekin, da berdin. Ni Segonerekin irabaziko nuke. Bai? Ez dala bai, dudik etzi. Prest egongo zinateketen, orduan. Bai. Sartzeko. Gauza bat. Bueno, baina ulertu behar dut, lehen nabizi. Bide batez, Nataliari hemendik agurrak ere. Nataliarekin orduan ezinateke berriro animatuko. Ez, Nataliaken ez. Gizona. Bera gustora egon zan bazu. Petit suiz eta. Bai, petit suiz. Bere petit suiz. Baina gorra zalare itxezilon kontrareko ni, Ez zan uare honekin guztoa, Ez zun hobeik baino. Ez dakit. Segone, begira, bigarren edizioa hasi da, lehiaketa hasi da. Baina pentsauko dugu. Aukeraren bat izatekotan. Nik egunen baten deitzen badizu eta, aizu Segone, venga! Rirra, baserrira. Etorriko naiz. Dana utzi, baserriko lana utzita. Dana utzita, bai. Oi, konponduta daukezu? Bai, konponduko dugu. Mementote bezera, bai, lasai. Segone, hemen izango dugu. Eta auskalo, baserrian sartzeko aukerarik egongo. Eta den bitartean gurekin egongo zara. Ondo, erki? Arnaldetan ikuste dut leku bat handaukazu, berezia zuretan. Segone, eskerrik asko, Segone! Gauza bat, lehen norbaitek komentatu du. Sari sozialetan Segoneri buruzkoak igual Segonistak daude. Segonistak. Claro. Osea, natalistak zaudeten bezala. Segonistak baita. Eta segonistak eta natalistak zer zaudeten. Ez dira basondera maten. Ez. Ikusiko dugu sareetan zer gertatzen den. Jon Fernandez, Gabon berriro. Gabon guztioi, nola dauden sare sozialak, Claudio, ezin duzu imaginatu nola ari den hortxe mundu guztia txokatzen gure gaurko hashtagerekin, baserria zuz bat hashtag horrekin. Eta lehenik eta behin, jendeak behar zuen, nahi zuen, baserriaren debatea, eta hori aipatu dute, beharrezkoa zen debate bat esaten du adibidez, artizarrek, beraz, zorionak ekipo guztiai, kriston lana itena igalako, Haupago. Bueno, aparte, gauza asko komentatu dira, adibidez, aste hontako bikote kanporatuaren zatere, iritsi zaizkigun mezutxoak, adibidez. Aitziber, arro egon dezakezu zeanaz. Faio batek, eozeinek euki posibleu altxa burua, beraz, animo Aitziberrentzat baita ere. Eta gauza asko ere, eta grazia handia indiena gure jarraitzaileei adibidez izan da, konfesionarioa. Adibidez, Iban Garziak, hemendik kaixo Iban, hortxe dabilelako dana tuiteatzen, hain mesedez, traktorea gunearen superfan deklaratzen naiz, jajaja, eta hortxe jarri digu, iruditxo bat. Eta ez da bakarra izan, Ze hementxe baita aitorlekua traktorean egitea, top. Asko gustatu zaigu traktoreanen ideia. Bai hori xet, Claudio. Oso ondo. Traktoreak beti izaten du horrelako erakarpen fenomeno bat, ezta? Sortzen du. Zure gustatzen zaizu, Jon Fernandez? Begira, Claudio, inoiz ez naiz montatu traktore batean. Hori konpondaiteke. dute. Hori konpondaiteke? Venga, Claudio. Baserria zuzenean egun baten traktorea hartu eta venga, traktorearen gainean. Venga, sekarriko dut traktore bat eta probatuko dut. Oso ondo. Traktore karreta ez dakate, Claudio? Lortuko dugu, non bai. TikTok. Eta TikTok, garrantzitsua. Hortxe gaude baita ere TikToken, baserria EITB kontuan, eta aste honetan erronka bat proposatu diegu gure jarraitzaileei. Hashtag lokaleko leiotik challenge. Imaginatu dezakezue nondik norakoa den gure challengea, eta uste dut jarraian ikusiko dugula. Begira. Bueno, ikusten duzu, Claudio, hau egin beharra dago eta gure ikuslei animatu behar diegu hau egitera, Egin behar dut, nik egin behar dut desbetak egiten zuena. Ilarekin? Bai. Bueno, peluka baldortuko dugu, Claudio. Eta Aitziber, deskojonin moment, Aitziber. Zelakillo mordoa daukatela, Eskerrik asko Jon Fernandez, ere arte txalo bat, Jon Fernandez.
Ordu honetan ja, venga, aurrerapena, ineditoa. Jakin nahi duzue zer gertatuko den? Jakin nahi duzue? Oski? Venga. Baila, jakin nahi duzue! Bazuentzako aurrerapen bat dauka. Urrengo atalean gertatuko da. Hauze. Zigor, isil izade. Zena izatea? Ba, zuko antxa bertan pentsatzen duzuna. Lehenko hauzia, goiko egin daun joku zikina. Barkatu? Joku zikina egin dau. Joku zikina. Claudia, nik uste daula fenomeno bat, peto gorri jartzen duten momentutik ja, kexak hasten dira. Ai, benetan. Kexaka. Xabi, tampoco seas, tío. Negute giro. Xabi, zait pasau dira, ikusi barko diau ze pasau deken, da gero argumentau barko diau, ez? Osea, zer hau urdin izan naizelako guain gorrin kontra beti, ikusi barko diau ze pasau deken, eta gero analiza barko diau. Nik gorri jantzita deneok, eta nik iri kritikau izan haut. Oi, ba, horretik esate baita. Keja bestik etzalako intzu baita. Nik nire iritziz ezker, eta nik kritikau diatenen nire iritzikin kritikau diat, igual iritzeik ondo iritu baino. Lehenengo kapitulu baita ikusi talde gorri edena kritikatzen eta enak kejatzen. Ikusi barko da zein den joku zikina. Eta den, ala ez. Hori da. Ni baita 10 aldiz inu joku zikina eta nun ez da baten nin. Nik ez diatola ikusten. Kasu honetan 10 segunduko aurrera pentsiki bat ikusi dugu, gero ikusiko da ze pasatzen da, baina... Ikusten denez joku zikinaren naia klasiko bat da baserri. Bai, hori moten dukitxen. Jokinak ez ditan, ez? Ez da joku zikina, nik pentsatzen diat izango ekela limitetan ibiltzea, osea, beste kaltetuta irtengo joan eta esaten diauna hori de joku zikina indik. Baina zilegi alda izeta zuk ondo esagutzen duzu lehiaketa. Joko zikina. Konkiz irabazi zenun ta. Aizu, joku zikina. Joko zikina ia libre, zete irazizkeo. Egin daiteke orduan? Netzako, bai. Uste izuen bitarte? Ados alzaudete? Bai. Gauza da, joko zikina, eta beste bat hortik marra linea hortik pasatzea. Joko zikina, uste izuen bitarte? Azkenien hor dauen juezak eta uste izuen bitarte? Inok arrapatzen ez da zaitu egin dut. Libre. Bai. Bi horri. Baina lehiaketa batean aizu. Lehiaketa bada. Zigorrek esaten malimonek uste dute zerbait egati dela. Osea, ez du esaten esatearren. Eta kexatziarren. Ikusizu lehenengo kapitulua maita. Hasiko zeani, benetan itzuten nahi nahi. Kexatzen nahi, zerbait egatik izango da, ez da? Zigor, baserritarra da, badaki zergatik zerbait joko zikinan bat edukiko dutela. Talde urdinako batez ere goikok. Lehenengo kapituluan bezala, ez? Ba, bai. Zigor kejatzen etzan atazke jau behar. Bai, esantzun zuloa daudela, eta nik uste dut urdineko ere... Eta lastu bat lista batetik eusten, bitati beharren, baserretara, oire, ez da, ba? Bueno, lastu den kontua, ez da hortan hasiko. Joko zikinarena ikusiko dugu, hau aurrerapen bat izan da, baina imagina dezakezu ella dagoeneko urrengo negutegia nola egongo den. Zuek emandako botoak zenbatu eta oraintxe bertan 12 puntuan direnean, jakin behar dugu zuen erabakia zein den. Hau da, baserritar onena, asteko baserritar onena. Zuen ustez, aste honetako baserritar onena, hauze da. Jokin! Jokinen laguna, zerbait esan nahi duzu? Intzun lanakin nabarmen domezizula? Bai. Hoxe, Bueno, jendeak ala erabaki du, beraz, merezi du. Jendearen baino kritika hobia nun batek jasotik ikustean ez. Bai, ez dakit nok esan duen. Baina lehen norbaitek esan du arroputza edo prepotentea, nok esan du? Nik. Eta berak esan dit baietz badala pixka. Baina maitatua da. Jendeak botoak eman dizkio, eta? Bai, Ikusi dela hori ez horren kontra ez naizkungo, jendeak esaten duen kontra ez, baina nik uste dut bai ikuste zaiola aurreneko astia da, aurreneko programa da, eta arroputza belaunak esateuneako dela izango. Bere izakerateakoa. Denbuak estatea. Nik arroputza ez dut, esan de prepotentia. Bueno, Persona ez zazue, horreneko nekatu da, hostia. Bai, gustatu zen asko, Ander. Nik ez dut prepotentea zan. Edo nik ez dut arroputza zen prepotentea. Burura etorri zait, tenazidadea. Lehenengo atalean ere beste batek eneko gota zuena. Gauza bat, lehenengo astean, ez? Zuk ondo esagutzen duzun lehenengo astean. Hori bakarrik ez dut. Zer gaiztoa nahi zen. Bai, alazea baina, bueno, bakizun ez? Kaletarronena, zein izan den zuen ustez, oraintxe bertan eta hemen aukera Goiko Inigo. Goiko edo Inigo, zer uste duzue?
Inigo, hor daukagu. Goiko, baten batek pentsatzen du Goiko irabaz dezakela. Mari Carmen ez duzu ikusten. Inigo, hortik ere. Kepak ez du ezer esaten baz. Inigo, zuek erabaki duzue aplikazioaren bidez. Aste honetako kaletarronena, hause da. Inigo! Botoa zure alde eman dutenei zer esan nahi diezu? Eskerrik asko. Da nahi bintzat. Lehenengo agun naiz, baina zuze ondo indeten seinale bintzat. Bueno, bintzate publikoaren maitasuna edo bintzat, hor jarraitzaileak badauzkazula. Ez da gutxi, Zorionak, Inigo. Eskerrik asko. Zorionak, eta zorionak pertsona bati, gainera botoa eman duen pertsona bati zeren aplikazioan asteko onena aukeratzegatik saria lor dezakezu. Bai, gainera lakorren eskutik oraintxe bertan esango dudan pertsonari opari bate helduko zaio. Eta zein izan den, begira, zuek botoak eman eta gero zozketa egin dugu eta lakorren saria Azpeitiara joango da Laida Alkiza. Zorionak zuretzat saria. Eskerrik asko. Inigo, zorionak baina... Aitzide? Esan? Dantzarako arropa egokia ekarri alduzu, Ni ez dakit dantzaiten. Ni mina aukete. Jaitsi, onera txalo bat dientzat, erronka nok beteko duen ikusi behar dugu eta. Tirapu, begira, momentu batean lapsus bat esan dut, pentsatu dut petatu deitzea zuri, ez baina ez da, tirapu da, gure DJ-a. Begira, lastofardoa, Bernard eskerrik asko, hor lastofardoa, zeren gu, aplikazioaren bitartez ere galdera hau egin dizuegu, orain txabertan ikusiko duzuena. Begira, hau itxura, Ona benetan. Nork nahi duzu regetoi bat dantzatzea lastofardo honen gainean? Eta zuek ala erabaki duzuelako. Lastofardo honen gainean dantzatuko duena, regetoia dantzatuko duena, honako hau da. Inigo! Inigo izan da, haizu! Jendeak dantzatzen ikusi nahi zaitu mesedez aurrera! Ire bai, Claudio! Venga, aurrera zu! Tirapu, eman musikari! Eta zuek altxau pixka dantzatzen! Venga, dantzatu pixka batean! Venga, dantzatu ere! Hau nola dantzatzen da, venga, boitu pixka bat, Boitu pixka. Aitziber, etorri aurrera! Etorri kalean zaudela! Mesedez aurrera. Hemen ez, eskinan. Aizue, zer esango dizuet, gu dantzan, hemen gaudela. Datorren igandean badakizue bigarren atala izango dugula, zenbat gauza gertatuko den, eta guzti horretaz hori komentatzeko hemen zabaldu dugun gunea ere berriz izango dugu. Baserria zuzenean asteartean. Gabon ona pasa, jo!